zenbakiak eta beraien formak ezagutzen. Hau bat da. Sudur bat nire buruan. Ilargi bat zeruan. Alde bat du zirkeluak. Hau bi da. Bi begi. Bi gerezi. Bi alde ditu bihotzak. Hau hiru da. Hiru hosto landarean. Hiru txoritxo kantan. Hiru alde ditu hirukiak. Hau lau da. Lau urtaro. Negua, udaberria, uda, daudazkena. Lau hanketan dabil umetxoa. Lau alde ditu laukiak. Hau bost da. Bost atz esku batean. Bost punta izarrean. Bost alde ditu pentagonoak. Hau sei da. Sei arrautza kaxan. Sei erle egan. Sei alde ditu hexagonoak. Hau zazpi da. Zazpi kolore hortzadarran. Zazpi nota musikan. Zazpi alde ditu heptagonoak. Hau zortzi da. Zortzi planeta eguzki sisteman. Zortzi zatitan pizza. Zortzi alde ditu oktagonoak. Hau bederatzi da. Bederatzi ingrediente magdalenak egiteko. Bederatzi kandela urtebetetzea ospatzeko. Bederatzi alde ditu nonagonoak. Hau 10 da. 10 behatz nire oinetan. 10 inurri ilaran. 10 alde ditu dekagonoak. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi eta 10. Beno ba, hauek izan dira zenbakiak da beraien formak. Hurrengora arte, agur!